Astigarragako taberna eta denda hauetan barruraino sartu zen atzo ura. Estoldek gainezka eginda. Gaur ireki dituzte negozioak, baina garbiketa lanetan topatu ditugu. A ver si no llueve mucho o arreglan el río, lo que quieran arreglar, pero vamos. Uholdeen ondorioak garbi ikus daitezke baita Hernaniko errutbi zelaian ere laku bat dirudi. Martutenen urumea 4 metrotik pasatu zen atzo, metro bat behera egin du gaur. Horrela dagoela, ainarbe askatzen ari baldin badira, datorren asteko urak gaur nola jasotzen ditun. Nahikua. Horren astiara ez da oso hona esan eta beldurra. Goizean ateri egonda eta egoerak hobera egin du, baina bihartik aurrera euri gehiago egingo omen du eta itsasoan alerta laranja ezarrita dago. 7 metrorainoko olatuak iragarri dituzte eta horregatik Donostiako udalak alarma aktibatuta du oraindik. Kota jaisten aritu dira, poliki, baina egila da aktibatuta daukagula alarma eta krisi maila ere aktibatuta dago, ze ikusten da gaur gauetik aurra berriz ere ebile egingo duela eta gainean egon beharra dago. Aprobetxatu dugu ere ainarbe pixkat ustutzeko, bila arazten danean berriz ebila zerillo, erreserba bat eukitzeko ainarbek. Uholdeen ondorioi begira pasatu dute eguna Astigarraga, Hernani eta Martuteneko auzokideek. Urumea justu jaisten da eta ondorengo egunotan gertatuko denaren beldur dira.